Zestaokoen alde, Kaiku Hondarribiri 3 segundu, 18-19 hor da orain Zumaia eta Ziabogan 24ko atzerapena zuen Zarautzek eta orain 26koa maniobra ostea. Frantxis González Etxabarri da gurekin, hor zeundeten, hor zaudete, baina pena Ziabogan, joan egin zaio apurren bat. Bai, egia esan oso lehia polita generaman Kaikukin eta, bueno, bigarren Ziaboga horretan pixka bat kalein dugu eta hor geratu gera atzean. Zaila izango da, diferentzia txikia da, baina maila honetan oso zaila izango da berreskuratzea. Hondarribia ondo joan zen asteburuan Zarautzen, batez ere igandean. Atzo makal aldaketa batzuk eta gero errekan ondo moldatu ez, argi dago zuena itsasoa dela. Horixe nahi duzue? Bueno, nik uste dut horixe direla, ez trenero estropada, treneroak itsasoko ontzia direla eta itsason izan beharko liratik estropada gehienak. Badirudi denboraldiaren zatirik garrantzitsuenera, bukaera aldera iritsi zaretela ondoen. Hasieran askotxo sufrituta, baina orain maila hobea ematen ari zarete. Bai, ez gu talde honetako, bueno, hasieran batzegoen aldaketa desente ez, eta kostatu intzaigu ez bloke hori egitea, baina nik uste du pixkanaka blokea egiten nahi garela eta gure maila, benetazko maila ematen. Hondarribiako zaleek eta ingurukoek erantzun dute, giro bikaina dago, jende asko gaur hemen. Bai, hemen beti ez, jendeak erantzuten du eta ikusten dugu ez, dena beteta dagola eta, bueno, eskerrak eman behar jendeari ere. Eskerri asko. Frantxis González Etxabarriren hitzak, orain Kaikuk 4 segundo Hondarribiri. Zumaia 23, Zarautz Urrutiago eta 11 segundora. Eta haizea poliki gora, orain 6,3ko bataz bestekoa txanda ziren eskerostik. Eta hor da Kaiku. Azpitik entzuten duzuen Amunarriz da. 4 segundu, Kaiku Hondarribiri. Hemen dira Zurinagaren gizonak. Bagoaz Bizkaitarra ontzira. Largo atrás. Lau acaba. 2 acaba, 5 atrás. 6. 7. Zortzi, Bederatzi. Final. Tartea zabaltzen ari da Kaiku, 5 segundo. Benito San Martín eta Miguel Ángel Ruiz hankeko lanetan. Fresko, atzo atxeden aitzan eta gero. Hondarribia alduen neurrian eusten. Maniobra ostean 3 segunduko galerarekin irten dira eta hortxe 3, 4, tarte batzutan 5. Hemen dira Guadalupekoa trainerukoak, etxekoak aurko honetan. Hor da Amunarriz dena eskatzen, animatzen mutila. Ba, eta bitaldeak erritmo berdinean, ez? 35 erdin Kaiku Hondarribia eta nik uste dute Hondarribia luzea polita egiten ari dela, Kaiku ez du ies egiten hor Ziabogan ateratako 2 segundu horiek mantendu egiten diote eta Hondarribia hor lehian azken Ziabogorren zai berari gertatu zaiona besteari gertatzen zaion eta hor erne egon berda azken luze hori azteko, ez? Hemen Zumaia, atzetik Zarauztarren branka ere bai. Baina urrutitxo dira. Bai, eta ontziak beldur dira pixka bat kanpo hortan ze bilatuko zuten eta ikusten die palkatxoakin daudela, pixka bat kaelaen luzapen hori jarriakin. Eta Zumaiarrak baserri bai, eta Zumaiarrak hemen ditugula datu bat eman behar dugu, haientzat eta zalentzat garrantzitsu izango dena. Galiziako arraunlari batzukin hitz egiten jardu naiz gaur eta zehazki galdetu dietea haien artean lagunak eta badituztelako bertako klubetan. Ea ze komentario hango arraunlarien artean playoffari begira eta zalantzak dituztela. Argi dagoela klubek badutela asmoa playoffean sartzeko, bai Meirak eta baita ere Amegrobe liderra da Ogrobekoak 222 punturekin, 14 estropaden ostean, Meira bigarren 215ekin, baina arraunlari veterano asko daudela kuadriletan, gainera Galizian kupori gabe ari direla lanean bertako ligan, eta hango keska hori dela kupoekin eta veteranoekin eta ea nola moldatuko ote diren San Miguel ligan eta bai eskotan playoffari begira, baina keskekin eta hori hemengo arraun elkartentzat datu ona da, garrantzitsua eta behar bada albiste ona. Bueno, eta Kaiku hor da, errentatxoa badu,
maniobra ostean, orain 4 segundu Kaikuk Hondarribiri, Ziabogan ere oiesek ziren 14 eta 53 Kaikurentzat, eta 5 segundu gehiago behar izan ditu Hondarribiak. Hemen da orain Zumaiarrentzat 28 segundo gehiago, eta hor hurbiltzen ari dira orain zarauztarrak. Eta bada bai 7-8 segundoko tartea bi hauen artean ere bai. Oraintxe zarauztarrak 52 segundoko atzerapenarekin. Eta Erne, orain maniobra ostean Kaikuk Hondarribiri 6 segundo, eta tartea aipagarria da, Baserri, lana egin beharko dute Hondarribiarrek txanda irabazteko. Bai, eta oso zaila, Kaikuk ikuste zaute arraunkeran ziurre haidira 35, 36 parada horretan, eta nik uste dute ziurtasuna ritmoan eta ematen dula aurretik joteak, dudari gabe Kaikuk horre aprobetsatu egin du, Hondarribia baino asko zoge eman du bigarren Ziabogori, horra ateratako 2 segundo horiek beste bat edo gehitu egin dute luzean zehar, Hondarribiak eutsi dio, baino hirugarren eta azken Ziaboga horren ondoren beste Ziabogan beste segundo bat ateratzea lortu du, eta Kaikuk eskura dezake txanda hau irabazteko, aukera handia ditu. Kaikuk 5 segundo orain Hondarribiri, Zumaia eta Zarautz urrutiago, eta 13 eta 56 segundora. Pedro Mari abando da gurekin, Kaikuko ordezkaria, Kaikuk Hondarribiari, Pedro Mari, orain ez duzu ikusten, 5 segundo. Urdur ikusten zaitut. Zaidazu bat zergatik, zertan pentsatzen, Donostiako banderan edo gaurko asmo handiekin etorri zaretelako, kortakala esan digu? Bueno, bai, gaur etorri gara lehenko natak genuen tripulazio barria nola funtzionatzen joan, eta bueno, baita ere, baitxasuan nahiko ondo moldatzen girenez, gaur nahi genuen probatzen apitxotia zan gabien boparien, ezta? Momentuz oso ondo ikusten dugu treneroa, eta ia jarritzen dugun poparian lehen bigarren Lucian egin dugu moduan. Lehenko asteburu onaren ondoren, atzo 11. toki egin zenuten, eta 8. toki hori nolabait ere galduzat eman ere bai behar bada. Hemendik aurrera Donostiako bandera helburu nagusia izanik, estropada jakin batzuetan ariko zarete, orain itsasokoa datoz, eta hortxe aprobak egin, eta probatu beharreko guztia probatu eta aztertu. Bai, egi da, ez da, bueno, ja estropada guztiak geratzen direzen danak itxasoan izango dire, eta bai, helburu bat, jongo ere estropada, ez da. Alde batetik, bueno, kontxa ez dugu galtzen hortxe dagoera helburu bezala, eta bestetik ez dugu galtzen basmoik azkeneko estropada bietan nio sartzea. Hondarribiari 6 segundo, eskerri asko. Bale, zer zui. Tartea bai, mantentzen ari dira, bitraineru, Kaikuk Hondarribiri, oso urruti, Zumaia eta Zarautz, eta azken 5 metrotan nola moldatzen diren bi ontzi berdeak. Hemen datoz orain norabidea pitin bat zuzenduta, eta lehen eta bigarren balitzen bila datoz orain bueltan bi berdeak, Jose Luis Erkizia, argi dago itxasoan bertan, patroiek, noski prestatzaileek zerbait antzeman dutela, 7 segundo orain Kaikuk Hondarribiri, eta hemen datoz biak egurrean. ¡Nos vamos! ¡Nos vamos! Bai, haizeak pixka bat lautik lehenengo aldera jotzen du, eta hori aprobetsatu nahian Kaikuk 3. kalea zeukan, Hondarribiak 4, eta hor ikusten da pixka bat alderatuta datoztela, lekuz aldatuta. Hondarribi 4. kaletik ia lehenengora etorri da, garbi, eta bestalde Kaikuk 3. esango dugu 2. gora. Pixka bat alderatuta, alderantziz balaude bezala, bilek ere lehenengo kalea honen 0 kalea eruntze, hori, 4. lehenengoako haizean eragin hori aprobetsatu nahian, eta horren ondorioz eta 38 paladan datoztela Sestaoko taldea. Garbi, bai. Hemen txedira Kaikutarrak aurretik, lehen kalera etorrita biak, hemen dator Bizkaitarra, Kaikuretzat oraintxe 19 eta 59 behin-behineko denbora, orain Hondarribia amaitu du 7 segundo gehiago.
6 segundo gehiago. Hor da beraz tartea, 19:49 Kaikuren denbora. Txandako garaileak izan ditugu. 6 segundora Hondarribia. Eta hemen dator orain Zumaiarren Telmo deunontzia. Denak 0 kalera orain, atzetik Zarautz ere bai. Hemen dira Zumaiarrak, bai, 45 segundora amaitu dute lana Lucia Olasagastik prestatutako mutilek. Eta hemen dira Zarauztarrak, Intxausperen arraunlariak. Amaitu dute azken txampa.